osoan zehar Euskal Herriaren naziotasunaren aldarrikapena guztiz agerikoa izan da. Milaka ikurrina ageri dira 3 etapetan zehar, 120.000 ikurrina eta Nafarroako bandera banatu dira. Bestalde, ikurrina erraldoiak ere izan dira ikustekoak, Artxandan, Plentzian edo Mundakan 21 metro bider 14 metrokoak ageri izan dira. Guzti horien artean, presoak etxeratzearen aldeko aldarriak edo independentzia leloak agerikoak izan dira. Bilbotik hasi zen larunbatean Frantziako turra eta Gasteiztik Donostiarako etapa izan zen atzokoa. Gaur aldiz Zornotzan hasi eta Baionara arteko etapa izan dugu berriz ere Euskal Herriaren naziotasunaren aldarrikapena errepideen bi aldeetan. Arratsaldeon, turraren 3. etapa izan da gaurkoa Euskal Herrian. Gainera, ia Euskal kostalde osoa zeharkatu du lasterketak, Zornotzatik abiatuz Baionara heltzeko. Jasper Philipsek izan da garaile gaurko etapan, 2. Phil Bahausen izan da eta 3. Caleb Ewan. 193 kilometro batzen ditu 3. etapa honek, Euskal Herrian jokatuko den azkena izan delarik. Arlo politikoan ere esanahi handikoa izan da. Euskal Herria zatitzen duen muga zeharkatu duelako tropelak, Baionako helmugarako bidean bertan, Irun eta Hendaia artean agerraldia iragarri du gure eskuk. Gaur hemen gare, bidasoaren alde batean, beste aldea ere Euskal Herria da, eta hori adieraztera eta herri batien nortasuna dituen ezaugarria bi aldeetan dagoela, aldarrikatzera ere, aldarrikatu nahi genuke gaurkoan ere. Baita ere ozen esan behar dugu Euskal Herriak erabaki nahi duela eta bi aldeetako Euskal nortasuna duen jenteak Euskal Herritarrok erabakiko dugula. Batzuentzako bidasoa muga bada, baino gure eskuk aldarrikatzen duena da zubi bat dela, bidasoa zubi bat izango da, Euskal Herritarron arteko zubi eta bi aldeetako Euskaldunok batzen gaituen zubi izan behar du, etorkizunean ere, eta hala izango da, erabakitzeko eskubidea behin gauzatzen dugunean. Frantziako turra, 110. edizioan lehenengo 3 etapetan, 176 txirrindulari 22 taldeetan banatuta Euskal Herria zeharkatu dute. Bilbon abiatu zen norgehiago larun batean, eta gaurkoan Bizkaian hasi eta Lapurdin bukatu da etapa. Aiara de Urreta lankidea egonda Zornotzan gaur 3. etaparen hasieran. Argita garbi nabarmendu behar dena ikurrinek eta aldarrikapenek edukitako presentzia, ezta? Izan ere gure eskuk aukera erabili nahi du, Euskal Herria 7 probintziaz osatuta dagoen eta erabakitzeko eskubidea duen herrialde bat dela mundu osoan zehar ezagutarazteko. Baina aldarriak eta ikurrinak alde batera utzita, Frantziako turralen lehenengo 2 etapek mugimendua izan dute. Normalean nahiko lasaiak izan dira, baina bihurriak izan dira lehenengo 2 etapa hauek. Adam Jakesek lortu zuen garaipena Bilbon eta 2. gelditu da bere anaia Simon. Eta 3. postuan bestalde Pogatzar gelditu zen eta hori Mikel Landak ondo eutsi zion mailari. Eta beste kontu bat aipatu behar da lehenengo etapa horretan, zoritzarreko kontua izan ere, Carapaz eta Max jauzi ziren eta orduan akabo turra eurentzat. Eta bestalde 2. etapan, Gasteiz Donostia etapan denak ezustean harrapatu zituen Victor Lafay azken kilometroan jo zuen erasoak eta etaparen garaile izan zen. Eta 2. postuan amorratuta helmugaratu zen Banaert eta 3. izan zen berriro ere Pogatzar. Hala Adam Jakesek 3. etapa honetan maiot horia eramaten jarraituko du. Gero agolduko diogu turraren nondik norakoei, lehenago baina baditugu jorratzeko beste gai batzuk. Politika arloan, agerraldia egin dute gaur goizean Gasteizko plaza berrian Joseba Sironek, Rozio Biterok eta Maialen Iriartek Kongresurako EH Bilduren hautagaiak. Aurten, Euskal Herria Bilduk izan duen gorakada nabarmendu dute eta uztailaren 23ko hauteskundei begira eskuinari aurre egiteko bidea direla azpimarratu dute. Momentu honetan, jada, begiratzen diogu begietara eskuinari. Eta gainera, askotan esaten dugun bezala, geu gara alternatiba bakarra, geu gara udal gobernu aurrerako eta ezkertiarra Iruña bultzatzeko aukera.
Horrexegatik oso urduri daude. Ez, azken finean erakutsi dugu, erakutsi genuen, gobernatzeko beste modu bat badagoela, modu jatorra, modu zintzoa, eta gainera jendearen bizi modua hobetzen duena, eta ez norberaren patrikak besterik. Eta gainera badakitelako iristen garenean iritsiko garela bertan gelditzeko. Iruñan berriz beste batzuk nahiago izan dute bidea eskuinari ustea, eta modu hortan hautsi dituzte jendearen ilusioak, milaka pertsonen ilusioak. Akats larria da egin dutena herri honentzat aulki batzun truke. Uztailaren 23an dena den berriz ere ozen entzungo dute herritarrek esan behar dutena, eta berriz ere oso argi geratuko da zein den herri honen lidergoa eramateko herritarrek hautatzen dutena. Jarraituko dugulako, berriz egingo dugulako, eta berriz lehenengo indarra izango garelako. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak osatuta, Mendozak gizarte politikak, ekonomiaren lehiakortasuna eta proiektu estrategikoak esan du izango direla gobernuaren lehentasunak. 9 departamentu izango ditu Mendozak zuzenduko duen gobernuak. Hauetatik 6 jeltzaleen esku egongo dira eta 3 sozialisten esku. Bigarrena, demokrata. Araban bestalde bigarren itzulian eta gehiengo soilarekin aukeratu dute Ramiro González jeltzalea Arabako ahaldun nagusi. 24 batzarkiden babesa izan du bere taldeko 15enak eta PSeko 9enak. Gehiengo osotik 2 batzarkideren faltan. PPek zuri bozkatu du eta oposizio eraikitzailea agindu du gobernuari akordioetara eskua luzatuta. Elkarrekin Podemosen 3 batzarkidek eta Voxeko ordezkariak ere zuri bozkatu dute. 3. jarraian hartu du Gonzálezek Arabako aginte makila. Eta 3 egunen barru San Ferminak hasiko dira Iruñan. Aurtengo jaietan 16 peinek dantzan jarriko dituzten pankartak jakinak dira dagoeneko, baita federazioaren 25. urteurrena ospatzeko ekitaldia ere. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Frantziako turra 110. edizioan lehenengo 3 etapetan 176 txirrindulari 22 taldetan banatuta Euskal Herria zeharkatu du. Bilbon abiatu zen norgehiagoka larun batean eta gaurkoan Bizkaian hasi eta Lapurdin bukatu da etapa. Zaleekin izan gara gaur Zornotzan. Bai, ikusi dugu, hombre, beharrezkoa. Gehiago ikusiko hemendik pasatzen, así es que horrego behar da. Oso izugarria, oso polita. Bilbon egon nintzen, hasieran, eta Bilboko neko hasiera, bukaera, eta bai. Bai, noski, jarretzen gara lehenengo gunetik, eta egia esan itxel izaten ari da. Bai, biberon egon ginen, ikusten, atzo kurtzetan bai, eta gaur eta pezingoa ikusi, baina bintzetan ambientera etorri gara. Ze saltzen dugun, kanpokoak ikusteko? Ia, etortzen bada zeuzer gehiagoetan. Egia esan, hori da munduari ikuspegi bat edo emateko da aukera on bat. Irtera oso berez izaten ari da, azkenean, Euskaldunak gara, Euskaraz egiten dugu, Nafarrokoa, Ikurriña be bai,
herritasuna erakusten ari gara, herrigintza egiten ari gara, eta etorkizuna begira egun berezia, eta ez gaurkoa bakarri, baizik eta etorkizunera begira jarraitzu egin behar dugu horrela. Ikurriña eskuen soltau barik eta guztu frantzez danak dardarak eipini guzela, hain ja ez talako ambientik egongo. Baina, atzoko pelona alegina ikusteko zen, Ez zaior asko falta izan, baina, zeiko dugu ba. Nok daki, ez da bakarrik gaur egitea, baizik eta egunetan zehar egitea. Segurazki esprinera bukatuko da, baina, egia esan, bai Peio eta bai Mikel horraurrien dauz, Jonatan eta bebai badabiz, así que, posik egoteko moduko. Gaur igual gatxau ez, atzo Peio gehiagoan intentue, baina, aurrera, igual, Jon Izagirrek edo ikusiko. Uste aukera badauzela, ondino luzie da, así que Euskalduni gogor, fijo, hori seguru ngoina. Hombre, nik txondokoak, gustokoenak, bai Landa eta bai Pello. Hombre, nik gehien ezagutzen dudana da Pello Bilbao. Da gehien ezagutzen dudana, baina, nik ikusten, ez naz sale-salea orduen, momentu honetan, hemen gaude eta, ikusi behar da eta erakutsi behar da, Bai Mikel edo bai Peio gelditzea kristone izango ditzateke. Gustokona Peio esango neuke ez, kompletuena edo, baina, Landa behor dau, beti esaten dau gogor dauela, ikusiko urten egitean. Digo, bale, Fogazar hobetu bete dagoen, atzo ikusi genduna, ikusiko dugu. Baina, nik uste dut danak dira, nitzako irabazleak, danak. Egia esan ez duko favorito nagusirik, baina, nire umiek Pogatzarrek irabazti nahi dere, así que, ikusiko dugu segertatzen dan. Ni binegarren alde, baina esango nuke Pogatzarrek urten ez dauela errezitxiko. Atzo Frantziako turraren bigarren etapa Gasteizen hasi zen eta Donostiara jo zuten txirrindulariek. Milaka gasteiztar eta arabar bildu dira Frantziako turrari harrera emateko. Arabako hiriburuan ere jaigiroa punta-puntakoa izan zen bertan, Euskal Herri osoan zehar bezalaxe turraren hori koloreaz gain Euskal aldarrikapen keinuak ere ikustekoak izan ziren. Asteburu osoan zehar, Euskal Herriaren naziotasunaren aldarrikapena guztiz agerikoa izan da. Milaka ikurrina ageri dira 3 etapetan zehar, 120.000 ikurrina eta Nafarroako bandera banatu dira. Bestalde, ikurrina erraldoiak ere izan dira ikustekoak. Gaurkoan, Nekina Torra Sagasti izan da, Iruneko Santiago zubian. Zoramena nagusi gaur ikaragarria, azken egunotan bezalaxe, Euskal Herriko ikurrak hemen eta han, errepide bazterretan, Euskal Herrian erabakitze eskubidea bakarrik ez, Euskal Herria badela eta izango dela agerian utziaz. Gaur gainera, azken kilometroak ditu, Frantziako turrak Euskal Herrian, Baionan, gaur helmuga, eta beste egun batez, erabakitze eskubidearen aldeko aldarrian nabarmena izan da, eta deigarria benetan, Santiago zubi honetan, nazioarteko zubi deritzon honetan, zubia eraiki behar dela eta muga eraitsi. Hori da, aldarrikapena gaurkoan ikusten duzuen bezalaxe, beste behin ere Euskal Zaleuek ez dutela hutsik egin, eta ez diote hutsik egin ez aldarrikapenari, ez eta Frantziako tur honetan jo eta keari diren txirrindulari horiei guztiei animoak ematen. Piztu dezagun benetan gu geu garena.
zer hori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Politika arloan, Araban, bigarren itzulian eta gehiengo soiarekin aukeratu dute Ramiro González jeltzalea Arabako ahaldun nagusi 24 batzarkideen babesa izan du. Ramiro González jeltzalea Arabako diputatu nagusia izango da 3. jarraian, 2015ko foru hauteskundeen ostetik izan da karguan. EAJ eta PSren arteko akordioari esker lortu du izendapena. Hala ere, oraingoan gehiengo zorik gabe. Gauzak horrela oposizioko taldeekin akordioak bilatzera behartuta izango da foru gobernua. Besteak beste aurrekontuak edota bestelako proiektuak aurrera ateratzeko. Aurreko legegintzaldian 27 batzarkide lortu zituzten EAJak eta PSek. 2023-2027 legegintzaldian berriz 24. Guztira 51 batzarkide daude eta 26 behar dira gehiengo osoa izateko. Bozketan EAJak lortu zituen PSren botoak. EH Bilduk Eba López de Arroyabe hautagaitza aurkeztu zuen. Beste alderdiei dagokienez, Elkarrekin Vox eta PP abstenitu ziren. Foru gobernuan EAJak 6 sail zuzenduko ditu eta PSek beste 3. Ramiro González Arabako diputatu nagusia izango da. Cristina González lehen diputatu nagusi ordea eta enplegu merkataritza, turismo eta foru administrazio foru diputatua. Itziar Gonzalo, bigarren diputatu nagusi ordea eta ogasun finantza eta aurrekontuetako foru diputatua. Jone Berriozabal berdintasun euskara eta gobernantzako foru diputatua. Sarai Zarate ekonomiaren garapen eta berrikuntzako diputatua. Gorka Hurtaran gizarte politiketako foru diputatua. Anartz Gorrotzategi lurralde orekako eta lurralde antolaketako foru diputatua. Jon Nogales mugikortasun jasangarriaren eta bide azpiegituren foru diputatua, Amaia Barredo iraunkortasuneko, nekazaritzako eta natura inguruneko diputatua, eta Ana Delbal kultura eta kiroletako foru diputatua. Gauzak horrela astearte honetan izango da karguatzea. Soziometroaren arabera EAJak, EH Bilduk eta PSek 5 eserleku lortuko dituzte hauteskunde orokorretan. Eusko Jaurlaritzaren prospekzio soziologikoen kabinetearen arabera, Espainiako Kongresurako bozetan 5 ordezkari eskuratuko lituzkete Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Que la foto final no está todavía. O sea, podemos ver algo, bueno, una serie de tendencias, pero desde luego las cosas se van a mover de aquí al 23 de julio y vamos a ver cómo sigue evolucionando esto. Yo creo que va a tener importancia en los siguientes días.
akats larria da egin dutena herri honentzat aulki batzun truke. Uztailaren 23an dena den berriz ere ozen entzungo dute herritarrek esan behar dutena eta berriz ere oso argi geratuko da zein den herri honen lidergoa eramateko herritarrek hautatzen dutena. Jarraituko dugulako, berriz egingo dugulako eta berriz lehenengo indarra izango garelako. Eta musika izango da protagonista Germán Rodríguezen eta Joseba Barandiaranen omenaldian. Hilketen 45. urteurrena izango da aurtengoa. Espainiako poliziak hil zituen tiroz 1978. urtean. Omenaldia uztailaren 8an egingo dute. Kutsu berezi bat eman nahi diogu ekitaldiari, zere guk urtetan zehar ikusi duguna da, memoria berreskuratzeko eta inposatutako isiltasun hori bukaera jartzeko horri, talde ezberdinak edo gizarte eremu ezberdinetatik ateratako mezuak ere agertu direla. Eta haien artean importantea, oso importantea, guretzat izan da, lehenengo momentutik musikariek egin dutena. Eta gurera bueltan, Tubizak 50%ko beherapena mantenduko du 2023an zehar, abenduaren 31 arte. Ez da geldiaraziko beherapena bat txartela erabiltzen dutenentzat. Barik edota mugi txartelek ere balioko dute, baita buksek edo abonuek ere. Erabiltzaileek ez dute zer egin behar, deskontua zuzenean aplikatuko baita. Azken egunek ez behar baten berri utzi digute, eren egun 47 urteko emakume bat hil zuten Iruñean. Anaiak tabernan goizeko 9 aldera gertatu zen. Iruñean emakumearen aurkako indarkeriaren epaitegiak behin-behinean espetxera bidali du, larun batean Ermitagaina auzoan gertatu zen hilketa matxistaren ustezko egilea. 47 urteko emakume bat izan da Iruñeko Ermitagaina auzoan asteburu honetan erailketa matxistaren azken biktima. Gizon batek bikotekidea eta bazkidea zena hildu eta ondoren bere burua entregatu du udaltzaingoan. Erasotzailea eta biktima biak txinatar jatorrikoak dira. Ermitagainako Anaiak tabernako bazkideak ziren eta taberna horretan hilabete inguru zeramaten elkarrekin lanean. 100 lagun bildu dira igande eguerdian Iruñeko udaletxe plazan erailketa matxista salatzeko kontzentrazioan. Emakumeok ehunka eraso mota jasaten ditugu gure egunerokoan. Feministok oso argi daukagu hori. Argi daukagunez arazo egiturazkoa dela. Sistema heteropatriarkalaren ondorioa. Eta ez dela etengo gizartea egituratzen duen matxismoarekin amaitu arte. Kontzentrazioa isiltasunan izan da eta bertaratutako entxalo zaparrada batekin baino ez da hautsi. Eguraldia lagun izan ez den arren, jende handan abildu da hilketa gaitzetsi eta biktimaren familia eta lagunei elkartasuna eta maitasuna adierazteko. Bestalde, protestentzako tartea ere izan dugu asteburuan ikusi. milioi eurokoa izan daiteke. Herritarren gehiengoari kalte egin diezaiokeen proiektua bultzatu behar aldute instituzio publikoek ekonomikoki eta mobilizatzea ezinbestekoa daukagu. Beste eskualde
Ingurumenarekin jarraiki, uzta biltze garaia da eta Nafarroako nekazariak etengabe ari dira lanean uzta biltzeko makinak martxan jarrita. Haunitzetan nazten zaigun arren, landa eremuak elikatzen ditu hiriburua eta lehendabiziko sektoreak bere biziko garrantzia du. Orain, urtean ereindako hazien fruituak jasotzeko tenorea heldu da. Uzta biltze sasoi bete-betean dauden Nafarroako nekazariak. Eta uzta biltzeko makinak ezker eskuin ari dira lurralde osoko, pentze eta lursaietan etengabe lanean. Deierri Aranera heldu gara, Nafarroako erdikaldeko bihotzera. Nekazariek uzta nola jasotzen ari diren kuskuseatzera. Izan ere, udaberri hasiera nahiko lehorra izan bada ere, bigarren partea oso euritsua izan da, eta uzta erdipurdikoa izaten ari da. Uzta biltzea eguzkiaren argia probestuz egiten duten nekazariek. Goizeko ordu txikitan hasi eta eguzkia sartu arte, etenik gabeko lan jardun luzeekin. Izan ere, behin garia biltzen hasita, alik eta fiteskoen finitu behar dute bilketa. Garia ez dadin idortu eta lurrera erori. Bueno, hasi ginen ekainaren amaieran eta utzi behar genuen eurearen gatik. Eta ukatuko dugu dena ondo bada uztailaren azken egunetan edo horrela. Dena den, uzta biltzean atxeden txipi bat hartu dute asteburuan zenbait tokitan. Izan ere, azken egunetako euriteek eze utzi dutelako lurra. Oraindik ikusten deno berena dira guzkiloreak. Zeren euri asko egin du orain ekainan, eta hauek behar dute ur gutxi, eta daude terrible, zeren garia dago pizka bat txikia, eta baina Uzta biltzea bukatzen denean ikusi beharko da ea udaberri aldrebes honek uzta txikitu ote duen ala ez. Eta kulturarlora saltoa asteburuan ospatu da Irisarrin EHZ Festivala. Antolatzaileek azpimarratu dute arrakastatsua izan dela urtengo edizioa, 12.000 pertsona bildu ditu 3 egunetan zehar eta 500 laguntzaileek baino gehiago hartu dute parte antolakuntza lanetan. Mila esker Irisarri eta betira arte! Gora EHZ eta gora egia! Eskola begia gugira, gugira, gugira. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Nesti Marquezen Desegin abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.